Deitu egin dutzuet, Ikerren lehenengo ebaluaketari hitz egiteko. Iker oso mutil, lan asko egiten dagoen mutile da, oso ondo dabil klasien, eta lana ondo dabil. Bere ikasketetan garapena ondo joan da. Egokia da. Bai, egokia da. Baina gauz gehi batekin apur bat despistatuta edo, ze ez dakit jakingo duzuen edo ez, baina Odeiri hasi zaiote bullying egiten. Bera, urari? Bai. Odeiri. Eta orduan, ikusi dugu Iker esan oso lagunen Odeirena pasaren urtien, ez? Bai, etortzen zuten batzutan, jokatzen zuten konten mobil, horrela nintzen ziren, lasai, bere dobelan eta, zagit zerren problema. Eta urte honetan ikusi duzuen nolabaiteko aldaketa edo igual ez doiela hainbeste zegoen etxera edo alako zuzen. Hombre, lakazu daiteke eske hauten apuntu dugu futbol beste talde bat dela. Haren jokatzen zuten Odeirekin, eta igual orain beraren aurka jokatzen duen ez ezagik zeniteki hori edo ez ezagik nik ez duzurezko zerratiba. Baina hori bai, etxera zatotzen, lehen bezala egoten etxera. Bai, eske nolabait ikusi dugu Odeiren lagun izateari utzi diola eta beste lagun talde batetan sartu dela. Eta talde horretakoek Odeirekin sartzen dira. Eta orduen Iker ez da bere lehen bere laguna zenarekin asko sartzen, baina neurri batean hor dago beste bat izaten, orduen igual ez dakit zer ikusi duzue Odeiren kontrako zeu zer esan nobera etxien edo... Bullying egiten diote? Antzeko zerbait? Bai, antzeko zerbait. Gun kaldetu dugu, ia Odeirekin zerbait gertatzen zaion, dugu esan. Ez que, igual, ez dakit batzu zarete, baina, umeak holakoak dira eta, baina, igual izan daiteke, Odei, nolabait, akurdondo ditu egin da eta gainera bere aurrekoa jarri dizkiote. Eta orduan, horregatik gehien bat hasi dira mutikonekin sartzen. Eta orduan, Iker hori ikusterakoan, horren beldur izan da, bera bai beste biktima bat izatearen beldur izan da, eta orduan beste taldea pasatu da, edo zelako da Iker retzien. Da oso, eske gu ikusi dugu dara oso lortatia, baina bebai saiatzen dara, bestean lagun izati eta... Pizka lortzatia bat da, baina gure ustez último jatorra da eta behitzen. Etxo gutxien hitz egiten du, hori hitz egiten du, baina personalizatzen badugu, kosta egiten zaio. Atera dizkiogu hitzak sakako txuz. Ez du ez esaten, orduan galdetzerari beldurra, ez dakiko zer entzungo duen, edo igual konpromisu batean jarriko diogu, eta orduan bera gelditzen da isilik eta ez du zer esaten, baina gurekin nahiko zutu zera ez dut izan duen hori. Ez que, esan, hori esateko, igual zeuek etxean ikusten baduzue jarrera aldaketaren bat, edo zozer apur bat kezkagarria, zaldira etorri gana nirekin etxera, eta ikusiko dugu hori eskolan ikusten badan bebai, edo... Ikutzeko eta... Baina dugu gauza batzuk,
honen inguruan ez dakigu, sorpresa hartu gaitu. Horrenekin, hori ez dela etortzen etxera, zerbait gertatu zela, baina ez duen behitzatzen horrela izango zen. Ez da literretako bat, baina ez da zuzenki berarekin zaten, baina igual, umeen taldi edo jenean, odei, bera dago, ez dago ez esaten, baina hor dago. Ez dago hori. Hori da. Bazen bakarra dagoen egiten diona, bere laguna, bazen lehen bakarriko odei, hori taldean dagoena, edo zegoen beste baren bat baita gehiago. Odei eta Iker ziren lagun bakarra. Bai, ziren oso lagun minak, eta zeuden beti elkarrekin, klasen bebai. Orain esan duzu, Iker aldatu da talde zen duzu, eta orduan, baina nik ere esan nahi duzuna da, talde horretatik edo dagoen beste lagun bat, odei baita ere, edo bakarrik dena Iker. Bai zegoela beste lagun bat, Aitor izenekoa. Eta hori murezuekin egiten duzu edo bakarrik gurekin? Ez, lasai egon, bai, berarekin bebai hitz egin behar dugu. Umeako guztien gurasoekin hitz egin behar dugu, arazoa ondo tratatzeko, ez da bidezkoa batzuekin hitz egitea eta beste batzuekin ez. Guk garrantzia berdina eman nahi dugu guztiei, nola da. Orduan parte horretatik lasai egon, da nolabait metodologiko, baina Zatu egiten dezakezu horren inguruan laguntzeko edo zerbait, ezagik? Bai, Gure laguntza beharrezkoa dela uste dut, baina zuk ezagik zer proposatzen duzu edo... Bai, gu klasean taldeko lana bultzatzen ari gara, denek parte hartzea, eta halako ekintzak nolabait horrela eramatie, eta bai jolasorduetan gabiz jartzen jokoak eta halako osak nolabait umeak lagun berdeak egiteko eta denek denekin jolasteko. Gure partez hori garezitzen. Baina honekin esan nahi duena da, Iker ez da arazoa sortzen dagoen bakarra. Iker ez da pelikulako txarra, esan dezagun. Baina... Txarra ez, baina txarrenetako bat bai. Ez. Bakarrik nahi esaten, Iker hor dauela, eta arreta prestatu behar zaiola, ze momentuz ez dabil min handia sortzen, baina etorkizun batean igual bai. Igual, odei alda sentitu apur bat baztertua, ze Iker zan bere lagun nina. Eta orain beste taldien egoti eta bera bakarrik egoti eta hori, igual odei bentzat da oso zaila. Baina... Eta odei gurasoek badakiten berri? Bai. Odeien gurasoekin hau ginen atzo bitzitzen, eta honen gurasoak egiten. Baina orain guraso guztiekin hitz egin nahi dugu, etxean nolabaiteko arreta jartzeko, eta zozuela arraro ikusten baduzue, honetortzeko eta mesez erratzeko. Hori.